Seguro zaude, Arantzazuko santutegira etortzeko esan dizula? Bai, Arantzazura igo eta bertan berak ahal duenean deituko digula. Ez du Fraideen udako pintxorik onena topatzen nahi, ezta? Nik zer dakit, baina aizu mesedezu zu errepideari begiratu, Agian Frantziskano sartu nahi du. Zein, Josema? Batek daki? Bueno, nik zer dakit, utzi tontakeriak esateari mesedez eta errepideari begiratu bihurgune asko dagota. Ara, hor, on Josema apaiza. Bai, kaixo? Xer, lanez leporaino nau, beraz mintu baten azaluko dizuet. Arantzazuko bidean zaudete? Bai. Iristen ari gara, bai. Bueno, Arantzazua iristean, peio zabalokiko dezu ezain, eta berak emango dizu emisioaren berri. Ados? Bale, ederki. Zesan dizu, amar aita gure errezteko? Ez, bertara iritsi eta bertan Peio Zabalak emango digula gure misioaren berri. Peio Zabalan bertan egongo alda. Erki etorriko zaigu gure Antxoni bedeinkatzeko. Bueno, bale, oso ondo, baina mesedez begiratu errepideari, bihurgune asko dagota. Kontu txirrindulariak! Bapatean etorri dira. Bapatean? Fila, binaka etortzen dira. Bedeinkatu dezagun lehen bailen edozein kalamidadea gertatu aurretik. Ze gertatuko zaio, berria data. Ez sorte atentatu, Asier, ez sorte atentatu. Bueno. Ara! Peio Zabala gurekin dugu! Arratxaldeon! Aspaldiko! Zer moduz gaude? Ondo esan beharko, hemen ondo. Hemen beti ongi. Aizu, Peio, lanen hasi baino lehenago, tripa bete bardu pixka bat. Bai. Lan asko zobeki egiten data, bai? Hori. Beina, bazen babira. Gauzak berdinduta egin behar Hoixe. dira. Begira, lehenengo mirakulua. Begira ze agertu da nor. Gure jangoikok, Peio, nolakoa dugun, Bai. Nolakoa dugun, Lanen hasi baino lehenago. Bueno, Peio, zure bila etorri gara Josemak bidalita. Ja. Eta ez dakit, zuk gure egin beharreko, bete beharreko misioa, zuk kontatuko diguzulakoan. Hala esan digute, zuk esango diguzula, ze misio egin behar dugun. Peio. Formal ibiltzeko, esan beharko dizuetenik. Bueno, hori bai, honekin ez dago hori ziurtatuta. Honekin ez dago hori ziurtatuta, baina, saiatuko gara bitan, bai. Nora joango gara orain, Peio? Nora, ze lekutara joan behar dugu misio egitea? Beha, hemen Arantzazun gaude, provintzia guztien tartean. Araba hor. Da, Araban, hortxe, bastida eta horietan daukazautelanik ederrena Iruko eta hor daude toki batzuk. Iruko dago? Baina... Iruko taberna, Iruko taberna? Bai, baina han kontuz zurrutakin. Zula saieko ez gabiliko ez sabelkerian, ez aragikerian eta ez deuseran, Ez geha tentaldian erorik. Gu oso zintzo geha. Hori. Bueno, iritsi da ordua, Peio. Guk ere beste misio bat dakagu zuretzat. Hementxe gure food truck, Antxoni. Bedeinkatuko alduzu. Doktorea, merezi du. Politia gure Antxoni. Merezi du. Izena jarri diogu Dakaren zuzen. Bai. Eta orduan orain hori. Bai. Baren bedeinkapena behar dugu, beste kilometro egin behar ditugu Euskal Herrian zehar, Eta guri ere nahi bazu bedeinkatu. Bai, ikusten, Txopote, aventura gastroalaia. Gu alaia geha eta hori xe behar du, Bizimo duen eta alaitasuna. Zerbait berezirik egin behar dugu gubiok, ez? Ez, jaunari laguntza eskatuko diogu. Jainko aita, bedeinka ezazu kotxe hau. Eta bedeinka itzazu hemen ibiliko diren denak, beren lanetik beti honez itzuli daitezela etxera.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ai, gura txori. Gora Joni. Ya está. Ya está. Hau, Peio, txapelun. Gora Joni. Mila esker. Hori emozionatuta dena inez. Oain zaindu. Bai, zaindu ingo dugu, Beraz, orain, bueno, guia Errioxara. Bai, eta... Beraz, eskerronez, bauaz, eta... Hango tentazioak... Lasai esan dugu, ez dugu ezer egingo, lasai. Ai, suabe biliko gea. Tentaldian ez erori. Ez, suabe biliko gea. Bueno, Peio, ongi segi, eh? Ba, esan bezala, Eta etoriko gara lagun bat batean. Hoi da, Aio, Peio! Bai. Just to the bag farm. All I ever wanted was to have some fun. All I ever wanted was to have some fun. All I ever wanted was to have some fun. Hori giro dago hemen, hori giroa toma, bapa. Bai, giroa dago, baina gu lanera etorri gara, eh? Haizu baina bueltatxo bati marko dio garagardo batzuk, dantza pixka bat, gizona. Ez. Peiok esandako Iruko tabernara joan behar duzu, Mikel, eta ni bitartean lagundudan sukaldari bati ditu behar diot. Haizin nantzo jonzu eta ni hemen geratu hau den antolatzen. Ez. Nik sukaldariri ditu behar diodalako. Bueno, baina gero deitu, eta oan bitartean guk pixkate ingo dugu, gizona. Ez, mugitu ipurdi hori. Nik bitartean sukaldariri ditu behar dioteta. Begira, txoko horretan sartu. Hortxe bertan utzi futbol. Futraka. Oso do. Kaixo, aspaldiko. Bai, begira, bastida nago, eta udako pintxorik onenaren bila nabil eta zurekin akordatu naiz. Begira, Araba euskaran gaude, etortzerik izango zenuke? Bai? Primeran, begira, 3. gunetik 100 metrora gaude, Hor ikusiko gaituzu gure showkaldearekin. Primeran, orain txarte, aio! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, esan didate tabernau oso aproposa dela pintxo bilateko. Eta ni udako pintxo onenetariko bat aurkitu nahi dut. Leku hau aproposa da bai? Bai. Aizu, ikusten dut mordo bat dituzuela. Bere ziren bat? Bai, badakagu bai. Badakagu? Bai. Zu altza sukaldaria? Ez. Ez, zein da ba, sukaldaria? Gerard, sukaldean dagoela. Gerard, eta posible da Gerardok niri zerbait berezi egitea? Bai. Bai? Pasa eta ikusi. Nondik pasako naiz, hemendik? Hemendikan, bai. Venga, nola da zure izena? Nerea. Aupa, Nerea, guapa, oso ongi. Ni kriston gozea dakat Nerea, abeste pintxo prestatzen duen Gerard. Oso gozoa. Bai. Bueno, hemen txegaba, Gerardo, hori goa dakat pintxoa probatzeko. Eta esan diazu, Carmenek prestatukula, eta zuk neri esan nola egiten duen, bai? Carmen hasi nahi duzunean. Ikusi dut sagarra bat dela, ezta? Bai, sagarra dukagu hori. Non sartu duzu, labean? Labean sartu ditugu, 30 minutuz, eta gutxi gora bera egun talarogi gradutan. Bai. Orain gatera, azalak kenduko diegu. Azalak kendu. Gero, erdian, deskorazonatu edo zumotxo bat egiten dugu. Gero, karrillerat eta... Karrillerak sartzen dituzu? Bai, ardo saltzan eginda, egozia. Gero, ate musa, eta azkenean gatza eta atzuke karamelizatua jarriko dugu. Osuz, lana daka horrek, Gerardo. Bai, asko. Ematen du hori atuna bezala oso erraxa dela, baina ez horreko daka bere lana. Denbora asko behar da horrelako gauzak egiteko. Saririk ero irabazi bai? Bai. Orain dela 4 urte irabazi genuen erdiaroko pintxo txapelketa hemen. Honek irabazi zuen? Toma litri. Eta gerozti ja, salmentan daukagu beti pintxo. Fama hartu du, eta ja, Iruko tabernara etortzen dena, Gerardo! Sagarra hori honea! Bai. Toma litri, maduk hori, a ber. Azkenean hori gazta, eta azkenean... Eta karrira ardokin, Gerardo. Zer ardoa botatzen diok, igual alda urteko ardoa, urteko. Etxean daukaguna, honena. Ez da txarra, berdin da. Etxeko hemen Errioxan ardo guztiak onak dira. Hau bukatu da. Orain labean sartuko ditugu. Hau labean sartzen da. Oso ongi, venga, basartu. Aba, 5 minutuz. Venga, basartu, labean.
Venga, 15 bat minutu. 15 minutu, Venga, tope, temperatura beria. itxoingo, 15 minutu. Ausaia, Carmen, ausaia! Beroa, zatitxo eta probatu nahi dut. Ze gogorra dena hau. Probatzea, aizu Gerardo hori bai. Gauza hauek, hombre, bernek behar do, eta ura ez da ona honentzat. Ardoa, Errioxan, ze ardoa gomendatzen dizu. Bueno, nik uste dut atxoan, etxean egiten dugun ardoa. Etxean egiten duzuen ardoa ona da. Ai, urteko ardoa. Urteko ardoa, Oso. ona, freskoa, bale. Vale. Nola izendu hor barran dagoen? Nerea. Nerea, urteko ardoa, mesedez! Freskoa! Bueno, vale, ara metxe duda Nerea. Oso ongi Nerea, ze artista. Bueno, la. Ai, nondik hasiko naiz? Ostras, beroa, haupa, Bai, Carmen, a ver. Buah. Zuek lasai horra. Rabito. Impresionante, ze goxua. Foie horrek edo ateko horrek sabore pila bat ematen dio. Eta hemen ze bota diozu? Azuke karamelizatua. Karamelizatua. Bai, azken apuntua emateko. Akina, barkatu, Dei badakat, txoin. Ara lana, Asier, itxoina barkatu. Bai, Asier. Oraintxe joango nahi lasai, bukatzen ari naiz. Bai. Venga, aizue, mila eskerre, placer handi bat izan da, horregatik. Hori bai. Ez bat zuzu import, ez, hau ez, utziko. Pintxo eraman bat. Bai, guantxe joango naiz. Urrengo arte, placer bat. Bai. Artistas. Bueno, Bai, lanean ari naiz. Bai, ilasai, gizona. Bueno, eskerrik asko gure show kaldera etortzegatik. Zer moduz? Ederto. Ederto, ez da. Iritsi naiz. Erki etorriko zaita. Berriz ere berandu, beti bezala. Zein da hau? Bueno, hau da gure sukaldaria, Jesus Oleaga. Jesus Oleaga, urte askotako gizona. Eskerrik asko. Elegante etorri zea. Bai. Beti hola. Hala behar da. Txapel zuria eta... Euskararen eguna elegante egon behar. Oso ongi, bueno. Jesus. Berak prestatuko digu pintxo bat, ezta? Bai. Eta zein da pintxoa? Zein da prestatu behar diguzun pintxoa? Tradizioa ikusteko egin dugu piperra dantzeko bat. Hementxe, Eta hor, eta piperra dagaz, Piperra da, ze itxura daukan. ogizerra betetuko dugu. Piperra dauka, piperra orlegia edo berdea, gorria eta kipula gaztea. Vale. Eta berakatza. Bakailo daukagu. Horrek makailo morroak, kokoteko zatiak, Kogotearen parteak. beratu egiten duz. Beratu, ez irikitu, beratu. Beheratu. Eta gero hemen daukagun hau. Atentzio eman ditonek. Hori da, esango batera, bat, txistorra lurra. Txistorra alda hori. Bai, hori Bai, txistorra. begira. Hori laban sartzen da, eta dezengrazatu egiten da aldan guztia. Aha. Eta gero itziten da, baina zaporea manteni egiten da. Bai, zapore benetan. Hori Txistorra ba, nadaka. normalki, horre pipilen ganean, Ah, eta hemen pilpila bai, daukagu. pipila horren olioagaz, hori beratu dugun olioagaz. Eta hori gero gainen botatzeko. Bai. Bueno, baz gaitezen orduan, beraz. Bueno, Goazen zu nahi betetzen. zunean, Angel. Ogi Betetzen, puskitatxoak ogi zerrak. hartzen ditugu. Nahi atzu nik laguntzea. Bai, Bai, Mikel, lagun, zeo bai. zer egin, zeo Ara, zer fundamentuzkoa egin. Vale, zuk egiratu, Hori da. No, orain ibingo. Ah, bakaiozko lamina hauek. Eta honek, lortuko dugu sola. Ah, Ah, ze polita. ze itxura duten bakailo pusketa hauek, Oso ondo. Eta orain- Beraz, orain, Orain hau pilpila hori. Pilpila, ezta? Bai, pixka beratu, lodia geratu eta. Hemen euskikinta, bero honekin. oso ondo, bai. Bai, ez dugu behar zurik honek. Ez, ah, Bueno, hortxe, pilpila gainetik. toke. Chansoan Batrine. Erra. Nola esan dezu? Chansoan Batrine. Eta hori, Nondik eta, atera duzu? Frantzese ikasten ari naiz, gure herrina kojonantea. Hori, ongi entenditzeko bai. zuk hasia. eta Oso gure, ondo. gure euskerean zer da hori. Hori. Hori ba, akojonantea. Ah, gure eskolan, akojonantea. Bai. Dena ikasi barra da. Bai. Ikusi. Oso ondo. Holan, Behin hori jarrita eta orain, hori da. Ara, nik ere lagunduko. Txe, begira, hemendik hobeto egingo dugu. Aizu, ze itxura polita hartzen duen pintxo honek. Benetan, eta hor da pintxoa. Baina behitu ze polita. Eta orain ja, jateko moduan daukagu, Jateko ezta? moduan. Boa. Bueno, hau ze ardoarekin lagunduko genuke. Nik oneri imingo neskio, Errioxa Arabako gazte bat. Gaztega. Matza de esaten duen.
tempranillo hauitako batekin? Tempranillo. Hain ez ikasten nire. Baina bi ura apur betekin. Bueno, guk dastatzeko unea iritsi da. Zuk ere nahi alduzu probatu? Nik ez dut erain nahi guna. Bueno, karo, bera egilea da. Ganera egin tendanean, jateko apotxuet jatzik. Hori egiten, hori egia da. Sukaldariak ez zaio gustatzen bete egiten da. Guazen ba. Venga, zier. Bo. Txakolin bategaz bere bai, Arabako txakolina, zein Bizkaiakoa, zein Gipuzkoakoa. Hori da, euskal produktua. Oso ondo. Hau txakolinakin ere, erra hongo da. Erra. Freskoa. Erra. Oso ona. Erra do. Jantzuz, eskarrik asko benetan gurera etortzeagatik eta oprostatzeagatik. Eta azken galdera bat, begira, udako pintxorik onenaren atzetik gabiltza. Eta zein taberna gomendatuko zeniguke? Nik emetik laster dagoen bat, el Pórtico. El Pórtico. Oso ondo. Bueno, ba. Mila esker benetan. Bueno. Eta... Du baldakizu zer ingo duna ziar, hemen pasatzen den jenderi, eman, horrelako baituk eskaini. Hori da. Ea nahi duten jar. Zuek emon horret honek betetuko doaz. Bai, oso ondo. Mila esker. Bueno, ba. Hauek igual nahiko dute. Bueno, gazteoek, gazteek. Torri, Beratzute pintxoa probatu. Baina zer xabe. A ber, nondik etorri zate? Bakaiau. Getxo, nire herritik. Hau getxo eta gara. Bueno, bartu pintxo bana. A ber, zer dakan. Horritzen altzea zu. Bakaiua. Bueno, a ber, asmatzen duten zer duen pintxo honek. Venga, be. A ber. Piperra? Piperra bai, oso ondo. Ongi artista. Txuria izer da. Bakaiua. Hoi da, bakaiua, oso ondo. Zueri bakaiua gustatzen zaizute, baina... Bakaiu hori, mari. Hau, gaztegia dia, Bai, bai. Venga, onde izan? Venga, hartu. Hartu pintxoa. Doain da. Doain. Mesedez. Bueno, urrengo arte. Kero ardo pixko batekin, freskoa. Gizona. Probatu. Bai, hartu hori, handien hartu. Ardo beltzakin, tempranillo esan do nagusiak. Tempranillo ardokin, horrela zan, ez da tempranillo. Hori da. Ikala ekartatu. Nola? Ez ekartatu, ikala. Ez, guk ekarri du sukaldari handi bat. Sukaldari handi bat ekarri du horretarako, Errak, Bueno, ongi pasa eguna, Begira, ni berak esan duen moduan, ni el Portikora joango naiz. Eta zu batek aipatu dit jubilatuen etxera. Jubilatuen etxera? Bueno, venga, bai. Eta kapela hori mesez, hemen utzi. Hemen txutziko, venga, kenduko dut. Bueno, bagoaz orduan, ez da? Bai, trasteak utzi eta bagoaz. Standing tall here in harmony all music right and left and that ain't all we're here to give you what you come to get and this we bet Kaixo, barkatu. Asier, Pintxo, zu, Iker, oso ondo. Hau ikusten dudanez, el Portiko taberna eta restaurantea da, ezta? Bueno, iritsi naiz. Aizu, begira, eske kontua da, leku hau gomendatu didatela. Zergatik, udako pintxorik onenaren bila nabilelako. Eta ikusten dudanez hemen, pintxo barra ederra daukazue. Eta zein da orain uda parte honetan zuen pintxo izarra? Gure pintxo izarra da txerri masaia kardotan. Txerri masaia kardotan? Eta nola egiten duzuen ikusterik izango nuke? Bai, pasatu zaitezen nire. Hortik, sukaldera? Bai. Bueno, Iker, orduan sukaldea? Goian, hemen dikan igo. Igo gailua daukazu sukaldea egoteko? Oso, ondo. Hemen dik, orduan. Never would have hitchhiked to Birmingham if it hadn't been for love. Never would have caught the train to Louisiana if it hadn't been... Kaixo! Eta ben ja sukaldean, hemen ditugu batetik zu... Zeila? Apa? Zeila, Asier, eta Arantxa, oso ondo. Bueno, hemen gaude, behan esan diatenez, txerri masaia kardotan egiteko, ezta? Hori da, hori. Bueno, eta osagaiak ja prest dituzu hemen. Hemen ditugu danak, bai? Irina... Hori da, tipula, zenarioa, piperra, eta... Eta, noski, txerri masaiak. Hori da. Oso ondo. Bueno, prozesua, Arantzak ingo du, ezta? Zein da prozesua? Azteko, hori da, txerri masaiak hartu, irinetan jarri... Irinetan, pasa, oso ondo. Eta olio. Orduan orain. Kipula. Tipula moztuko dugu zatitxotan. Oso ondo, oliotan jarrita hori ere. Hori da. Eta pentsatzen eta zenario ere bertan egingo dugu, ezta? Bueno, zenbaten izango dugu orduan hemen kipula eta zenaria? Prozesu,
Ez dakit 5 minututan gitxi gora bera. Aha, oso bai? ondo. Saltza egiteko. Hauzutan, saltza egiteko. Hori da. Bale. Hori da. Oso ondo. Eta gero, urrengo pausua izango litzateke, behin horiek frigituta daudela. Sartu. Honea sartu. Saltzan, hori da. Eta gero, ardoa bota. Ardoa. Oso ondo. Eta, hori da. Piper gorria. Oso ondo. Orduan, orain hau, hemen izango genuke 2 ordutan irakiten eta egiten, ezta? Hori da. Bueno, ba, oso ondo. Bueno, ba, 2 ordu horiek tita batean pasa dira, eta hemen txeditugu txerri masailak ardotan eta probatzeko unea iritsi da, Hauxe bera hartuko dut. Ze goxoak? Oso goxoak. Gurina. Ahoan, desegin egiten da. Oso ona benetan, Ondo. Bai, oso ona, busketa bera. Barrura? Bai. Bueno, beraz hauxe da zuen, pintxo edo kazulita izarra. Hoi da. Eta ina izarritzen, oso ona baita, Beraz, zorionak. Bueno, esan beharra dago ere, prozesuan sekretu puntu ere badagoela. Baina hori, dana ezin dugu kontatu noski, normala denez, baina merezi du, benetan. Bueno, eta taberna honen izena zergatik, El Portiko? Bueno, aldamenean dekogune izanen gaitik, bere portiko... Horren izen hartu eta taberna jarri zaio. Bueno, ba, oso ondo, ikustera joango naiz, oso polita ikusi. Bueno, ba, eskerrik asko benetan, Arantxa, felicidades. Eskerrik asko. Eta, zila, zorionak, eta mila esker. Eta benetan, dan eramango nuke, baina, bueno, bezeroek ere zerbait jandarko dut, ez da. Hori da. Oso. Ba, mila esker. Aio. Agur. Kaixo? Iñaki, aspaldiko, zer moduz? Jubilatuen etxea, hau partista! Aixo. Arratxaldeon, izeleku moderno dau jubilatuen etxea izateko. Politia, elegantea. Haizu, udako pintxoa aurkitzen ari naiz, ikerketa sakon bat egiten ari naiz. Eta aurten ez, gaur, Laguardian. Hemengo pintxo beresia zein da? Zuek prestatzen duzuena. Ba, asko ditugu, baina matrimonio adibidez. Matrimonio ez, ezkonduta nago. Markatu, baina ezkonduta nago. Ba, berdin da. Pintxoren izena. Matrimonio. Matrimonio da pintxoren izena. Bai. Ai, ba, igual jubilatu asko dagoelako hemen edo... Bueno, utzi. Matrimonio. Haizo, gustatuko litzaidake pintxori probatzea. Egingo aldia zuzuk neri pintxori. Bai, ontxe bertan. Haupa el matrimonio, venga ba, hasi, neri, karri, pintxori prestatzen. Bueno, jubilatun etxean, urtzi txapelduna, matrimonio. Viva la vida y viva el amor. Hoixe behar dugu. A ber, artista, nola prestatzen dukau? Ikusten dut 3 osagai. Ba, jartzen ditu piperrak? Hasi nahi bat zurtzi. Txarraka, poliki. Eta nik alorito. Hau etxean egiteko ere ez da zaila, ez da urtzi? Ez. Ez? Nahiko ogia, piperrak. Demorron aldira piperrako ez. Piperrak goxuak etxura honek, Piperrak etxean egiten ditugu. Oso ongi. Diferentzia handia dago. Oso ongi. Antxoak, nongo antxoak, behiratu berdin gau, nongo da, Ramales, Kantabria. Oso politia lekua. Ez nahi sekula egon, baino horrela ongi geratzen da. Seguro. A ber, orduan, antxoa eta bokeroia. Bokeroia hau ez da etxean prestatua, urtzi? Ez. Kuidadito, hau ikusten da, haundila dela. Aizu, urtzi, eta zergatik deitzen zaio oneri matrimonio pintxoa? Ba, antxoa eta bokeroia dara manako. Elkartu egiten dira antxoa eta bokeroia. Hori. Matrimonio. Eta, klaro, hemen jubilatuen artean, arrakastak dakana matrimonio. Ezta? Jubilatuek hemen ligatuko dute beste matrimonioekin. Txekieto parau. Eta probatu baino lehenago niri beti gustatzen zait. Honek ze behar do, mostoa ez. Ardoa igual. Nik uste behar, moston egingo du antxoa hemen, klak, bueltaka, ardoa. Ba, jartzen dizut bat.
Urteko ardoa, kriantza, reserva, gran reserva zen naidek. Igual urtekoa Urtekoa, venga ba, ik esaten badiak urtekoa urtzi, urtekoa. Ni bitxarten probatu ingo eta hau. Matrimonio. Buah. Hori. Matrimonio. Nik urtzi beti esaten dut, ez naizela berriz ezkonduko, baina matrimonio nekin ezkonduko nitzake fijo. Eta komingo jubilatuk ligatuko ute mogoian. I probatu nahi alduk urtzi. Nik ez. Ni gonbidatzen dit, urtzi. Ba, asko jan ditu ja. Bai, matrimonio. Nork esango luke matrimonioen goxoa dauela. Urtzi, ez bazek inporta. Pixalea dit, eta komunia joango nok. Oaintxe torriko nak, bale? Baina... Hemen itxoin den dizu. Bai, zuk hemen itxoin, nik oaintxe torriko naiz. Gora matrimonioa. Ze goxoa. Bueno, ba, mentxe Iñakiren zain. Jesus, Iñaki! Azkar etorri zara, Instituzioa. Aparkatu berri dut. Kotxea. Bai. Nola zein dan? Iñaki, ze Iñaki. Baina, bueno, normala... Abetagarrikoa, Iñaki Ortiz, txapelduna. De Bilalba, baina nik zu ezagutzen dut, zuk ni ez dakit. Bai, ni bai. Udara osoa daramatzura bestia dantzatzen. Bai. Sube bela radio, esta es mi canción. Barkatu dezu, Mikel hori ez da. Hasta Iñakina, ez da ire kanta. Ez da. Bueno, vale, ba. Ez berak beste kanta garrantzitsuago bat egin du, Vale. Bueno, eta ze prestatzera etorri zara? Ba, patata gerriosar erara. Noski, nola ez. Bueno, eta osagaiak? Ba, osagaiak patatak, nola ez. Hemengoak? Seguro, hemengo patata oso ona da, Bai. Iñaki? Patateroak gara. Ba, ara da, patatero. Arabarrak alazate. Txorizoa, nola ez. Hombre, bai. Hori da, oinarrizkoenak. Dudik ez. Eta gero badugu tipula. Baratxuria. Gero baita ere pipermina, bota jazok ezu, apurtxo bat. Eta ereinotza edo laurel. Begira. Bueno, mosteko orduan, kaskatu inberdia, ez da, nola behit? Bai, apurtxo bat horrela laukitxotan. Vale, baina klak. Bueno, horrelakoetan, hori da. Klak egin behar duzu. Ni haure badakit. Klak egin behar duzu, baina pusketa handiagoak. Handiagoak, bale. Bai, Iñaki handiagoak. Handiagoak. Ostras, hori dena goan sartzeko. No, ez, geho, badakizu gero egosten ere desegin egiten dira. Horrela ongina bila. Bueno, bere laguntza behar dugu, bai? Bai. Beharko duenuk, ez da? Bueno, ni zeituko dut orduan. Vale, gu bitartean, txorizoak horrela zuzen botako ditugu, ez da? Zuzen, bai. Vale, gero ez ditugu zatituko, ez da, vale, oso ondo. Eta, igual, a ber, honekin, segurenik hemen egin dezakegu esandakoa, ez? Baratxuriarekin... Hori da, sofrito guztia. Hori da. Pista, no? Bakin honek, Bueno, az gaitezen, ez da? Bueno, Mikel lanean jarriko dugu. Bueno, zuek lasai, Bai, lasai. Denak, Iñaki, denak imara ditu. Hombre, jende ahi banatzeko gero bakizu. Oso ondo. Bueno, Iñaki, bukatu du beira ze jendetza bildu dugun hemen zure patatak herriosarera dastatzeko. Patatak egiten artista zara, baina aurtengo araba euskerazeko abestia zuk egin duzu. Bai, Koldorekin batera egin nun, eta gero parte hartu baitare Esiareko zurinek, eta, bueno, eta potatoko metalak, eta horrelakoak, bai. Letra nork egin duzu? Letra izan da Ikastolako aita batek egin du. Eta musika zu? Eta musikari. Horrelako kanta bat, horrelako kanta bat egitea asko kostatzen da. Denbora asko, ordu asko? Bueno, hauek behar duten denbora adina. Tita baten egiten du. Tita batean. Bueno, hasiko gara, jendea. Bai, hasiko gara. Bueno, musika pixka bat beharko dugu. Bueno, mekanika oso simplea da, Venga, eman eurre! Zea goljaratxo bat hartu, eta gastatu. Eta araba euskarazeko. Oso ondo. Abesti ondionekin, venga. Oso, venga, urrengoa. Puntuazio eman, venga. Gure Iñaki. Hapa, Iñaki. Gure sustraiak utzi nahi ditugu, jaiokinen
bueno. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Iepa, arratsaldeon, kaixo, barkatu. El sonambulista bodega baldakin non, Ez. Barkatu. El fabulista esan nahi zuen. Hori da, el funambulista, hori da, bai. Mira, guara goaz, ze gure lagun batek gutzi omen digu bertan, opari bat, eta zakigu zer den. Hor bodega horretan, bai. Ez que gaur, Izarroren urte hurrena da. Zorionak, Izarro. Zemat urte egin dituzu, Polita? Bederatzi. Zorionak. Zuri. Joango ga bodegara orduan hasia, gozer. Bai, bera baldin madi joan. Bai, gozer, zekin iturri? Zemetik ez da. Zorionak, Izarro, Bueno, zorionak, Bederatzi urte, ja. Bederatzi, ez da. Ai, ni bezala. Zu bezala? Ara, gorran dago. Hortxe. Hemen da. Bai. Hortxe dago. Bueno, guazen barrura, ez da? Sartuko barrura. Guazen. Vale. El fabulista, bai. Fabulista. Aizu, udako pintxorik onen aurkitzen ari gara, baina badakigu bodega honetan ardoak oso onak omen daudela. Ederrak. Ez dut hasi baino lehenago. Zulotxo hau. Zertarako da zulotxo hau? Zaro? Zulo nahiko handia da, ez da? Hor sartzen dute mahatxak. Mahatxak. Eta? Gero zer egiten da? Zapaltzen dute. Klaro, ardoa teatzeko izan. Bale. Zapaldu, Mikel. Aizu, posible alda bera geistea eta zerbait ikustea? Jakina. Bai, joango ga? Eta gero kata bat egingo dugu, ez da? Ostara, que bueno. Kata bat. Eta zintzu dira kontutan izan beharreko puntua. Kata batean. Oso horreza da. Koloria, usaila, eta zer gutxiagoz. Bai, bi hiru gauza. Koloria, usaila. Gustatzen zen. Jende asko esaten du. Baina usaila ez dakiz ere oso. Usaiak 3 usain mota daude. Oso horreza. Bai, gero ingo de orduan hasi. Kasiko duzu bere alagina. Bai. Oso horreza. Horrela mugitzen da uste. Hemen dira. Bai, que guai. Poliki, Fresko egiten. Bai, fresko da. Baina ongi. Ze polita, Bai. Begira. Mikel. Uy, despedida loca. Hola. Despedida loca. Muy bien. Ongi pasa toda. Oso no. Hala, Mikel. Venga. Hala, Mikel, venga. Sí, Mikel. Ya. Despedida. Ya está, sí, Mikel. Ya, Mikel, ya, baño. Ya. Bueno, Ander. Baina, Izaro, zer egiten duzu arlakin? Izaro. Ez, da mostoa. Bai? Bueno, bai, bere urterdia mosto pixka bat jarri diote. Bueno, oso ondo. Bueno, Ander, orduan kate egiteko prest gaude hemen, eta esan bezala, zeintzu dira kontuten izan beharreko Oso horreza da, Lehenbizi, botako du ardoa. Hoxe, importantea. Eta gero? Ardoa edarontzen. Claro, hori da lehenengo pausuen. Gutxi bota behar da. Vale. Gaizki hori, Ze ba? Ardoa berotzen horiek. Ta? Bakizu zerrati dan kopa horrelakoa, dan bezalokoa. Amigo, ba. Hola hartzeko. Azpitik hartu behar da. Azpitik hartu behar da. Bale. Hoxe da.
Bale, horrela berotu egiten da. Eta orain usaindu behar da, baina ardoa geldiri dagoela, mugitu gabe. Usaindu. Usaindu. Botero, baina sartu sudurra. Nik handia dakat, Niri P9 deitzen diate. Pinotxo ez, P9. P9? Bai, Pinotxo, P9. Horren zabala, sudurra sartzeko. Bai, nerea sartzen da. Eta? Zu saia, fuerte dakaunek. Orain mugituko dugu, Oin desberdina. Bai, ez da inbeste alkola hori dek. Baina frutak eta atera dituk ez. Eta oso horrez da usainen eta horina, usainak. Usainak 3 daude. Lehenengoa zer dira, barietateak berak ematen duen usaina. Bigarrenak, fermentazioak ematen dituenak. Eta 3. barrikak berak ematen duena. Eta zenba barrika dauden hemen? Pillo bat, mordo bat. Eta hori da dor, vainilla, kafia, hori da. Egurrak berak ematen duena. Bueno, txintxin besterik egitea ez du ez da falta, ez da? Bueno, asko ikasi deu, benetan. Maestro, no puedo caer en 130 metros. Usted no deja los pellejos de vino delante de la barrica. Baina, zer da? Hau beldurrezko parke tematiko bat ematen du? Ez dakit, baina... Tiene que hai? Adiós. Zein da? Ongi etorri gurera. Feliz María de Samaniego eta Zabala nauzue. Bergarako, seminarioko, umentzako alekiak idazten nituen. Eta beste ipuin batzuk ere. Izaro? Etorri. Etorri. Ez horregatik. Eta orain zer? Ez dakit. Gogoa zen hemendik, Mikel. Bai, Nire kojonatu, nire. Bueno, eskerik asko, Benetan, zorionak izaro, Eta ondo pasa belar magikoekin, eta hori da, benka, goaz. Ez nahi sekula mamuak dauden bodega baten egon. Ez da ni ere. Baina, begira botilak erregalatu dizkigute, eta nik kata bat egingo nuke food truckean. Oso ideia ona. Begira, zu izango zara Saramago eta ni jabea. Samaniego. Bueno, hori, zu Samaniego eta ni Saramago. Aizu, eta zergatik zu jabea? Zergatik bai, ilusio egiten didalako. Zergatik bai. Bueno, pres gaude kata itxu bat egiteko. Mikel? Banakan gogoa, bai, kata bat egiteko. Bueno, zeintzu dira gure lagunak? Ni Gartzen Bilbokoa. Gartzen Bilbokoa. Ni Laura Bastidarra. Baina... Alkatea. Alkatea dugu gure artean hauen nerbioak hauek, eta... Eta gure artean ere, Miriam, gazte bat nahi nun nik ere ekarri. Gazteak ere badakite ardori buruzta. Bai, asko ikasten ari dira, baiet. Oso erraza, begira, 3 ardo mota dauzkagu, Bata hemen, Bordeaux, frantziarra, emingoa, Arabara Rioxakoa... Eta hau, Extremadurakoa. Orduan, zein egin hasiko bakizue. 3 dastatzera mango dizizuegu, eta zuek asmatu behar dezue noski, nongoa den ardo bakoitza, baina ikusi gabe. Honekin, zein egin hasiko gara orduan? Berarekin. Venga, Gartzen egin hasiko. Oso da. Hau Erriosarra. Hau Erriosa. Oso. Extremadura, Bordeaux eta Erriosa. Hala, kendu zazu. Ni olerla.
Bai, bordoa bakarrik asmatu. Bordoa. asmatu duzu. Moko finakoa zara, Zu bordo eta... Bai. Ja. Bueno, bakarra asmatu du momentuz, ezta? Bilbotarrak beti izin dute irabazi. Oso, bueno, jarri jozu hain. Bueno, a ver, gure alkate, za. Itxoin, We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. Stars made for us tonight. Bueno, a ver. Bi berri dauzkagu. Bata ona, eta beste oso txarra. Hirutatik bakarra asmatu duzu. Orain bai. Kontutan izanik hemengo alkatea zarela. Eskerrak. Ze nervioak, Asmatu aldezu hemengoa den ardoa bai ala ez? Bai, espero dut. Bueno, Bastidako herritarrok entzun zazue. Bai, hemengo ardoa zein den asmatu egin dezu. Bai! Extremadura eta Burdeos, agian 1000 kilometro de distantzin, baina, ez dituz asmatu, baina eskerrak, hemengo ardoa asmatu dezu. Zure izena da? Oso ondo. Mirianek nahiko erraxa daka. Bai, Bi asmatu behar ditu? Bat eta bat asmatu dute? Ikus. Oneri ardoa gustatzen zaio, baina Coca-Colakin seguro. Kalimotxo. Kendu zazu, begietako estalkia favorez, urbildu zaitezte, badakizu zenbat asmatu dituzun? Zenbat esango zenuke? Zenbat? Esango zenuke? Bi igual, bai. Hirurak asmatu dituzu! Hirurak emakumea, txalo bat! Hirurak! Pista! Kalimotxo makarrik! Hirurak! Eta orain, opari hau da, top, guai. Bota! Xop! Gure pintxo kopoteko, mantala! Mantala, ze ondo, fresko, atxuria. Zerbait sukaldatzeko, pintxok ere ondo. guztoko kaldituzu. Bai. Zein da gehien gustatzen zaizun pintxoa? Ba, berdin dite. Berdin, zeutena barrura. Mirian, txapeldun aldea. Bueno, eskerrik asko Eskerrik asko, Mirian. Eskerrik asko, Txapeldun aldea, hori zuretzat. Eskerrik asko, eta ondo pasa eguna, eta ondo gozatu. Agur guapa, nitzuri edi musu. Oso ondo. Bueno, vale, barkatu, bai. Bueno, eskerrik asko. Zuri. Gozatu egunaz. Egun hona pasa. Mila esker. Aio, Mirian. Hona pasa. Tortilla patatak eta iteko eta berki zaude. Oso ondo, Venga, zumera zuka, venga. Ni hemengoa. Venga, ba. Ona. Bueno. Hartuko nau, baten batek. Bai, hartuko nau baten batek. Kaixo. Hombre. Kaixo, Asier, Pintxo. Kaixo, bueno, Gorka. Gorka. Feliz. Feliz, muy bien. Hau Trujal Almazara da, ezta? Bai. Hemen egiten duzue, esan didatenez, kalitatezko olioa egiten duzue, bai, ez? Bai, printzipioz hemen egiten dena beti da, olioen aldetikan kalitatea goreneko olioak egiten ditu hemen. Bueno. Virgen extra esaten da. Virgen extra, ederki. Gero inguruko herriotan dastatzen ditugun pintxoetan, dastatu izango dugun olio hori izango da. Bueno, oso ondo. Bueno, eta olioaren prozesua nolakoa den ikusi ezakegu? Hemendik, hemendik. Bai. Oso. Bueno, hemen ja makinaria ikusten dut, gordeta, printzipioz, aroa pasada nola kanpo gaude. Bai, kainan bakarrik itxoinin behar da, oliba heldu arte, bai. Oso no. Bueno, orduan prozesu, nola litzateke? Bai, bueno, hemen nekasarek agertze dira hemen,
deskargatzen du hemen oliba, hemen, tolba honetan, juten da horra gora. Hemendik horrea pasatzeko, pentsatzen dut olako zinta batekin, ezta? Zinta batekin tortze da. Honea erori, horra gora juten da, horrea. Hori da, eta hemen bi makina hortan egiten da garbitxo eta pisatu egiten da. Bale. Ostoak kendu, urakin garbitxu eta hor pisatu egiten da. Eta lortzen du tolbara jutia, bere oliba ja garbitxa eta ostorik gabe. Aha, oso, no? Bueno, orduan ja, hemendik pasa beharko genuke barrura, bestaldera, ezta? Eta ikustera. Bale. Bueno, hemen gaude hau errota, eta hau da nolabait prozesuaren muina, ez? Bai, pixkat, prozesuaren pixkat bihotza da, ez? Pentsau behar dugu azkenian oliba olioa dela, olibaren sukua bakarri dela, entonces prozesua menazte da. Zer gertatzen da, hemen matxak hau egiten da. Bata batidora bat. Ezurrak eta guzti. Bai, dan. Hemen lortuko duguna da olibaren pasta bat modukoa, eta gero barruan egin beharko duguna da hori garbitu eta ja depostura pasa. Guazen ikustea hori egiten den. Bueno, Felix, Gorka, orduan hemen. Bai, hemen dago batidora. Kanpoan geuden, errotan, pasta lortu dugu eta pasta botatze dugu batidorara. Oso. Honek ere bai markatzen dugu kalitatea, kalitate markatzaia da batik bat, zenbat egon da hemen sartuta eta zenbat temperaturan. Esan dugu kanpoan bai temperatura eta denbora oso garrantzitsua dela gero kalitatea lortzeko. Eta gero, orduan, hemendik pasako inateke, ja bukatzeko. Hori da, pasta, ja pasa behar dugu ona, eta hemen ja pixkat garbiketa prozesua egongo litzateke. Bueno, eta azken prozesura iritsi gara, ez da? Bai. Batidoratik? Batidoratik odakau pasta, eta oin egin behar duguna da, olio atera, alde batetik, eta behar ez duguna beste alde batetik. Orduan, ze egiten dugu hemen? Labadora baten moduan, bueltak eman, olioa eta zinkera aterako kanpora, eta olioa ateratzen da, hemendikan, ja depositera joteko prez. Eta ja hemen, nolabait, hemendik, ateratzen den olioa, ja dastatzeko moduan. Bai. Komentatu dugu lehen, azkenian hau bakarrik olibaren sukua dela, orduan behin ona egon da, ja dastatzeko prez da. Bueno, dastatuko dugu. Bai. Oso no. Handik, ez da? Bai, guazen. Egunon denari. Egunon, zer moduz, ongi? Ongi gara. Zer ekartzen duzuen normalen egun hauetako horrela bazkaltzeko? Erosi dituzue zer, joko ditartekoak. Oso ongi, zerren hartu duzue? Txistorra, tortilla patatas, bai, hori alde gehiena gustatzen zaizuena. Udaran joaten atzetezuek pintxopote horrelakotara. Bai. Gazteiztarrak. Antzegunetan izaten da pintxopote. Ostegunetan. Dango pintxo berezia zein da, Gazteizekoa. Badago bat horrela bereziki? Ez, denak onak. Bueno, ogitarteko orduan hemen erosi oso ongi, hemen utzi barra diru eta. Eizue, eguna pasatzea etorri izate. Bale, nondik etorri izate. Azpeititik. Eta ogitartekotan zer sartzen duz hor? Tortilla patata. Eta sagardoa, ura, zerbeza. Bale, ongi do. Gustatzen hazi zuen pintxopote gauza hauetakoak, bai, ambiente hori da. Horre gehiago, bai. Horre gehiago, eta zuri ez. Zuri gehiago. Honei, zuri pintxopote gustatzen altzaizu. Bai, Azpeitin noiz izaten da. Ostegunetan. Pintxo berezi bat Azpeitin, zein gomendatuko zenidake? Tortillana. Tortillana, hori erraxa hauk. Ikiten alduk tortilla etxean. Igar, no? Bai, egia alda. Eutxi horreri. Bueno, ongi pasa, Ogi tartekoa, orduan patata tortilla, eutxi horreri, oso ongi. Zerren pintxo duk hori gizona? Ikusi mardit, A ber. Arkumea. Zikiroa. Zikiroa. Aluita, Delikatese. Bai, hemen bertan egina. Etxean egiten alduzu zikiroa. Ez, hemen bertan. Eta izo, bokadiuk edo ez dituzu erosi, hau hartu zute. Eta edateko zertuzu ardoa, hemengo bertakoa. Hoixe behar da. Eta iki etxean zerbait egiten alde sukalden.
Gustatzen altzaizu horrela, pixka sukalen ere biltzea. Bai, bazkaldu. Ai, aloita, bazkaldu. Jarri gizona, lanean bizkote, Bueno, baina kanpoan ditzen dugu. Bale, hori de ongi zeok, ongi zeok. Aizu, pintxo potetarat joaten altzaete, gustatzen altzaizu, Ostegun, ara, okei. Segunetan? Ostegunetan. Nongo zarete? Bergaran. Pintxo pote noiz izaten da, ostegunean? Bergaran? Bueno, kalian ostegunean eta poligonuan beste auzoan ostiralean. Zu biek ai. Hango pintxo berezi bat bergarakoa? Desberdinak eta bai. Eta bai. Bueno, Aizu, ongi segi, Bai. Venga, aizu zikiroa, ostra, saludita! Bueno, Felix Gorka iritsi gara orduan dastatzeko unera, ezta? Eta ardoarekin bezala egiten da? Bai, ardoarekin bezala. Pixkat igual, jendeari oraindik egitezeo pixkat arrarua, hau egitea, baina ardoarekin bezala egiten da. Pixkat usainketa fase bat dago lehenengo, eta gero probatzen. Normalean pixkat tapatze da, pixkat temperatura ematen behar diogu, pixkat araumak urtetzeko, ez? Pixkat hola mugitu, berotu eta usaindu. Eta bigarren fasea ardoarekin bezala edatia da. Edatia. Pixkat ahotik mugitzen dugu bai. Eta hemen dazkau bai, bi markatzaile principal. Dirala, mingotza denala ez, oza, mingoztasun puntua. Bai, bukaeran ez da hemen. Eta pikante puntua. Pikante puntu hori. Eta hori nabaritu behar da hemen atzakaldean, ez da? Honen nabaritu da, honen pikante puntu nahiko altua daka. Bai, aurreko baten ere nik etxean botanion zean salada bati eta nabaritzen dut ez da, jode, nola pikatzen duen honek. Beste Beste probatxo bat. Hone badaka mingoztasun puntu altua eta pikante puntua badaka bai. Oso ondo. Bueno, eta gero, ikusi ditugu hor, ontzi, izugarrizkontzi batzuk, euskolabelak ere, euskolabelen sigiluarekin. Zuek ere, beraientzat egiten duzu olio orduan. Hori da, normalian, Felixetaka bere marka propioak, baina ere bai, dauz eskualdean nekazari batzuk euskolabela itzen dutela. Honek euskolabelak bermatze du, Obe batzi dio, kontsumitzaileari azkenean arroniz varietatearekin bakarrik lan itzen dutela. Hori da gure eskualdeko varietate propia. La de Euskolabel, que después se hace con unas 15 marcas más, también la hacemos aquí. Y te quería decir también que el aceite sale muy bueno, pero principalmente es por la materia prima, por la aceituna. En esta zona tenemos poca aceituna, pero de muchísima calidad. Vale. Bueno, besterik gabe, mila esker, ez dakite, topare egiten da honekin? Normalnia ez da egiten, baina ondo litzateke, bai. Topa, bai, noski. Mila esker, Gorka, mila esker, Felix, muchas gracias, eta beste bat arte. Bueno, orain olioarekin ja tita jungo naiz. Eskerrik asko. Agur. Bai? Mikel? Nola? Ogia erosteko? Ta nun nahi duzu ogia erostea? Beira, Trujaletik natorta lekutan dago ulertzen? Moldatu zaitezta erosizuk ogia. Hoixe, falta zitzaidana, orain enkarguak egiten Mikelentzako. Baina. Oian, baina. Baina, kendu musika, baina. Ambientea, zier. Nola ambientea, zer gertatzen ari daizu? Aizu, begira, lase. Eta zer da lehiaketaren kontu hori? Begira, zier. Ikerketa bat egiten aritu naiz, eta jende gehienak nea etortzen dena, ogitartekoak jaten ditu, bale? Orduan pentsatu dut, ogitarteko lehiaketa bat egitea. Ja, eta ogia erosterik izan duzu? Ogia, betu? Zogila! Emitxe ogia! Baina, ezin atzenuen ogi normalik erosi. Lehiaketa baten gauzak justu imarria. Justu ikusut hau, hauxe da. Ja. Eta lehiakide bat, oian da, oian, etorri zu ere! Hemen musikari sukaldatzen. Torri! Venga, Manoa. Gu hiruak izango geha. Bueno, oso ondo bai, eta zeinek egingo ditu epaile lanak? Epaile lanak izango dira, untza taldekoak. Untza taldekoak? Jode, ondo. Profesional. Ondo antolatu duzuna. Zer moduz, bikote.
Bueno, ondo antolatuta, Bueno, urbildu neskak. Hauek izango dira epaileak. Zuek epaileak. Zuek epaileak izango zarete, bueno. Eta lehiaketa da, ea nork egiten duen ogitarteko onena. Ez handiena txikiena, onena. Eta zuek probatu inbarko duzue, bale? Hau da, araba euskaraz behar bezala pasatzeko bokadillorik onena. Bai. Eta hauekin egin behar dugu bokata, bueno, eta... Bokata bat. Oso ondo. Hartu? Venga. Eta... Zain egiratu ongi nola egiten duanik, Gero dastatu beharko duzue. Bueno, orduan nakin, Eta zuek hor zaudetenan emau zue animatu, ba! Venga! Hori! Horren asa behar du. Zuek eman hasiera nahi duzuenean. Bat, bi, teiru! Venga, bokadilla. Importantiena, ogia. Ogi desente eukitzea. Desente eukitzea, importantiena da handia. Ja, bueno, vale. Kosanek asko daki, Claro, lehendabizikoa da... Guai. A ber. Jartzea diez, hola, pixkat petxuga, oiazkoa. Eta eskukin hartzea, oso ondo. Lehendabizi, bularkia, bai beste aldea, ipintzeko orduan dakago hemen petxuga, eta hemen txerria, hemen oiazko eta hemen txerria. Bi aldetan jarri behar duzu, Bai, hemen nik granja guztia jarri dut, hemen baserri guztia jarri dut. Oso erras irabaziko dut, barkatu, Oian, eta barkatu hasi. Ni xili nabil, baina... Egundoko eguzkiakin, araba euskarazen gaude, Ja, eta egundoko bukatu dut. bokadilloa behar dugu. Zu bukatu ezu? Keba, nire handik vitamina Txaloak nahi bazut ere! A ber, piperra falta dizkik jartzia hemen. Bueno, nik ere ja bukatutzat ematen dut nire bokadilloa, Vale, Ja eta está, nire ikusten, azken ukitua. Ikusten ezta? Azken ukitua. Gazta, hola, ipingita, baina zatitxoak hola. Hola, azken ukitua. Baina, zerta. Adiós! Hau da, araba euskaraz bezalako egun batian jateko bokadilloa. Horien aiate asko du gizona. Hau da, bokadilloa. XXL. Bueno, orain, gure paimaia hemen dago, eta... Bueno, bokadilloa jan behar da, hola. Bai, Oska, venga, Oska batin, bakoitza. Dudik, ez? Bueno, hemendik. Hortik. Horrek daka, gazta mordoska, iruginarra ere bai. Iruginarrak ere bere zapore ematen dio gazi puntu hori. Eta piperrako songi eginak, hiru piperra bakarri jarri. Probatzen duten lehenengoa da, beraz, bai, edarra izatean normal. Orain di podiumean gaude, baina, a ber. Bueno, a ber, orain bigarrena, hauxe, ikusiko duzu ez, poza urpeiga jarri behar duten orain. Igual, ogi asko eta barroko gutxi igual. Toma! Ja, bueno, agian, bueno, probatu dezala berak, a ber. Kasier beti izan da pizka zurra, beti izan da pizkate... Ez, baino, a ber. Honek, ogi gutxiago eta txitsi gehiago. Berdin da. Zer moduz? Zati gara hartu dut zuek, Lehortzea marra, baina ez da izango dugun seguraldiagatik. Ez, hori horrela da. Honi deitzen zaio araba euskarazeko trainera. Probatu. Bi batera, ikusten zu, hau da. Oso ondo, hori da, ikusten. Hori zaila da, jatea. Harmonika jotzen ibili zaite ederki, Zer moduz? Juan itzegin zuebion arten, eta erabakia nahi Eta erabaki. Eta lasai. Dena den hemen tongo pixka bat egon da, Nere ogia lehorra zeon eta zuena xamurra. Pentsatu behar dut. Ez zan barra berbera. Oian, Asier, pentsatu behar dut zer esan behar dudan. Eta nori, bueno, saria... Ja, nori dedikatuta. Eskeni, gurasoe, tal... Orduan. A ber. Irabazlia. Bai? Izan da... Oian Bega! Oian Bega! Baina, nola Tongo! Bega! Nola Oian Bega honekin! Honekin, baina nola Tongo! Hau da irabazlea! Eskerrik asko publikoa, eskerrik asko epaimai maiteak. Soinua eta pandera hemen dut, Nahi zuten, Zure porrota azego, oso ondo. Bai, oso ondo, bueno, eskerrik asko. Eta orain danak dantzan hemen, Ederki. Eman eurra! Iepa! Iepa!